Zazpikatu Bilboko Alde Zaharreko gaztetxea da. Alde Zaharreko Gazte Asanbladak 2006ko bukaeran okupatu zuen eraikina, aspalditik hutsik zegoen. 2 urtean 4 aldiz hustu eta itxi du ertzaintzak. Pasaden martxoan azkenekoz. Itxiera bakoitzari protesta eginez eta gaztetxea berriro okupatuz erantzun diete gazteek. Gaur egun ordea zalantzan dago zer gertatuko den Soloko etxeko eraikinarekin. Herritarrengandik ez ezik, gizarte eragile eta alderdi politikoetatik ere elkartasun eta babes mezuak heldu zaizkie Zazpikatuko kideei. Horrela adierazi dute gaur goizean emandako prentsaurrekoan. Asko dira jada gaztetxerik gabe emandako egun eta gauak. Asko dira, Askuna eta bere txakurrek gaztetxea itxiaz batera itzali nahi izan zituzten gazteen ilusioak. Baina hala ere, auzokideok indarrak bildu eta gaztetxea berreskuratzeko prest gaudela erakutsi dugu. Auzoaren motore garrantzitsu baita berau. Bizi dugun errepresio egoera bortitz eta eskubideen urraketaren baitan, Zazpikatu gaztetxearen aurka burutu den eraso poliziala gizarte mugimenduen multzo osoari egindako oldarketa gisa ulertzen dugu. Zazpikatu gaztetxearen alde erresistentzia egun antolatu dute larunbaterako. Egun osorako egitarau zabala osatu du Gazte Asanbladak. Larunbat honetan, Alde Zaharrean erresistentzia egun egongo da. Da jaialdi moduko bat, egun osoan ekintzak egongo dira, goizetik hasita. 12 hemen plazaren berrinauguratzioa egongo da. Gero tur turistiko bat, Alde Zaharretik, parodia moduko bat. Baskaria eta kalejira bat, kontzertuak egongo dira azkenean. Gehien bat, animatzen dugu jende guztia etortzera, Zazpikaturen alde egiteko eta horretan gure benetako indarra erakusteko. Bilboko Alde Zaharrak bere gaztetxea edukitzea beharrezkoa dela defenditzen dute gazteek. Zazpikatuk Alde Zaharrean benetan kulturgune eta ekintzagune referente bat da. Honelako auzo baten benetan kalea dendaz beteta dago, bakarrik pasatzeko da erosteko leku bat izan da, Zazpikatu beste kutsu bat ematen dio Alde Zaharrari, ez? Horrekintzak egiten dira, tailerrak, jendeak parte hartu aldu eta bere proiektuak aurrera eraman. Horrek kentzea benetan auzoko gazteak alternatibarik gauzten ditu. Kalean utzi, non ego lekurik izan barik, eta... Ni orain dela 3 urte edo hasieratik nago Zazpikaturekin, da, hemen auzoan dagoen gaztetxea da, eta hemen ekintzak burutzen ditugu. Honena, edo aipagarriena da gu garela partaide momentu horretan, eta, hemen ekintzak burutuz, auzoa lan egiten dugu, eta, auzoko jendearentzat gauza berriak eta, arazoak aldarrikatu egiten ditugu, eta gure ekintzak burutzen ditugu, gure pentsaera.